Erakunde oro gizarte ingurune baten barruan dago, eta egitura horrek erakundearen garapena erraztu dezake, edo aitzitik, haren lehiakortasuna baldintzatu eta mugatu. Horregatik, garrantzitsua da gizartea beste interes talde bezala ikustea, eta ekintzak garatzea jakiteko zer premia eta espektatiba dituen. Legezko betebeharrak betetze hutsetik harago, eta erakundearen izateko arrazoitik edo jarduera nagusitik harago. Erakunde aurreratu batek zaindu egin behar luke bere gizarte ingurunea eratzen duten erakundeen garapena. Gizartean zer inpaktu duen aztertu behar luke, zeregin sozial eraginkorra egiten uzten dioten jardueretan bete-betean parte hartu behar luke, dituen gaitasun eta balioekin bat etorriz, eta bere estrategia indartu behar luke. Halaber, ingurumen iraunkortasunean lagunduko duten neurriak bultzatu behar lituzke. Gure gizarte ingurunearekiko konpromisoa nola kudeatzen dugun. Horretarako, hau egin liteke. Identifikatu gizarte ingurunea eratzen duten pertsona edo erakunde esanguratsuak eta erakundearen erabakien edo jardueren ondorioz eragin positiboa edo negatiboa izan dezaketenak. Auzoteria, administrazioak, ikastetxeak, gizarte ekintzako entitateak, erakunde hornitzaileak eta abar izan daitezke. Gizarte inguruneak lehentasunezkotzat zein arazo, behar edo erronka dituen jakin, eta horiek erakundeak dituen ahalmenekin alderatu, legezko eskakizunak aurreratuz eta gaindituz. Gizartearekiko dugun konpromisoari dagokionez, zer helburu lortu behar diren zehaztu, beste helburu estrategiko batzuekin lerrokatuta, eta gero, planak, metodoak edo ekintzak abian jarri, behar diren baliabideak jarrita. Proiektuak edo ekimen sozial propioak garatu, edo administrazio publikoek, edo gurea baino eraldatzea ahalmen handiagoa duten beste agente batzuek abiarazi dituztenekin bat egin. Pertsonak, hornitzaileak, aliatuak eta beste interes talde batzuk gizartearekiko ditugun helburuetan eta planetan inplikatu. Gizarteari ditugun helburu, plan eta interes orokorreko emaitzen berri eman, eta gizarteak horien berri zenbateraino dakien eta nola baloratzen dituen ebaluatu. Ingurumen iraunkortasuna nola bultzatzen dugun. Horretarako, hau egin liteke. Gure erakundearen jardueraren eraginpean egon daitekeen ingurumen ingurunea identifikatu. Espazioak, erakundeak eta abar. Erakundeak zer ingurumen helburu eta politika dituen zehaztu. Bai eta hori garatzeko zer metodo eta estandar behar diren ere. Pertsonak kontzientziatu eta formatu, erabiltzen dituzten baliabideak modu iraunkorrean baliatzeko. Efizientzia energetikoa, uraren kontserbazioa eta erabilera, materialen erabileraren efizientzia, birziklapena, kutsaduraren eta zaraten prebentzioa eta abar. Bizizikloan eta bizi amaieran ingurumena errespetatuko duten produktuak eta zerbitzuak diseinatu eta garatu, ekodiseinuaren printzipioak jarraituz. Egungo produkzio eta zerbitzuak emateko prozesu, instalazio, eraikin eta ekipamenduen ingurumen inpaktua ebaluatu eta hobetu. Eta hori erosketa irizpidetzat hartu, egin beharreko erosketetan, arreta berezia jarrita, energia eta material efizientzian. Ingurumenaren iraunkortasuna lortzeko egiten ditugun ekimenak hedatu, eta horien berri eman erakunde hornitzaileei, bezeroei, aliatuei eta beste interes talde batzuei. Neurriak hartu, ondasun eta zerbitzu mota guztien kontsumo lokala eta arduratsua bultzatzeko, eta horri buruzko kontzientzia eragiteko. Bezeroei, hornitzaileei eta interes taldei jakinarazi, ingurumenaren eta energia eta material efizientziaren arloetako jarduerek zer onura dakartzen ingurumenean, erakundetan eta gizartean.